Kaixo, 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 kaixo. Badago norbait hortikan. Bueno, ni nago txuri, ez da, ni ja berez txuria naiz. Azal kolore nahiko argia daukat, baina foko hauekin ez dut asmatzen. En fin, bueno. Aspaldi hemendikan ez nintzela pasatzen, baina gaurkoan eta ez bakarrik gaur. Ze telita marinera zer daukagun, kotoa da, superpozik nago hemen bueltan izatea Twitchen zuzenean, eta esan dudan bezala, gaur ez da egun bakarra izango de, arkakuso, gaur da egun bakarra konektatuko zarela eta ezakizen bat urtera arte zara berriro bueltatuko? Ba ez. Ze, datorren astean eta bi aste barru ere hemen izango naiz, gaurkoan bezala, gai super interesgarriak ekartzen eta ez naiz bakarrik egongo. Gaur, gonbidatu berezi bat izango dugu, Izaskun Azurmendi izango dugu, gero aurkeztuko dizuet eta berarekin egongo gara solasean, baina, kontua da, mugen gainetik gobernuz kanpoko erakundearekin elkarrizketa ziklo bat egingo dugula, 3 astez, 3 elkarrizketa, eta gai oso interesgarriak landuko ditugula, aniztasunarekiko eta disidentziekiko errespetuarekiko ezagutzetik abiatzeko, ulertuz eta ezagutuz, pertsona ezberdinok aurre egin beharreko zailtasun eta erronkei. Baina, kasu honetan ez naiz ni zuzenean hitz egiten egongo dena zuekin, gonbidatu bereziak izango ditugu, baina, hauek aurkeztu aurretikan, aipatza mugen gainetik elkarteak 30 urte baino gehiago daramatzala giza eskubideen alde lanean, bai txirotutako herrialdetan eta baita Euskadinean ere. Baina, guazen, zer gertatuko da hurrengo 3 asteetan? 3 elkarrizketa tzar izango ditugu. Txar ez, 3 elkarrizketa tzar. Ze, gaur, lehenengoa, Izaskun Azurmendirekin. Eta, datorren astean, ez asteazkenean, ostegunean, abenduaren 4ean 6:30, Joseba Errekalde izango dugu gurekin, eta abenduaren 11an, gaueko 8:30 aldera, Ilargi Manzanares Etxeberria izango dugu gurekin. Ze gaiak jorratuko ditugun 3 aste hauetan? Ikusiko dugu gaur, lehenengoa, Izaskun Azurmendi, Azurmendi barkatu, badugu hemen pantailaren bestaldean, ez? Eta niri gustatzen zait, jarriko dizuet ikustezazuen hemen dugulako ere Izaskun. Kaixo Izaskun, zer moduz? Ongi etorri gure txoko txiki honetara. Txikia edo handia, nik uste dut denok egiten dugula, ez? Txoko hau txikitasunetik handi, ez? Ongi etorri espazio seguru honetara, eta lehenengo galdera, zer moduz? Itxaron! Badakizu zer gertatzen den? Zer? Arkakusoren kanalean, arazo teknikorik gabe, ez dela zuzeneko ofiziala. Eta zer pasatu da? Ongietorri eman dizudala, baina pantailaren bestaldean dauden gure entzule eta ikusleek ez zaituztela zure hauts polita entzun. Orduan, orain ofizialki, kaixo Izaskun, zer moduz zaude ongietorri gure txoko honetara. Txaldeon, Iruñe. Zer... Beste guztioi. Hori, esaten zenuen, ongi zaudela, eta hori, posten naiz, berriz ere ongietorria ematen dizut. Eta, hemen normalean elkarrizketak egin izan ditudanean, izenburua lasai jarri diot, zen nire gustatzen zait lasai eta patxadaz egotea. Egia da gaur denboraz, bagabiltzala pixkat, ez
estu, baina, bueno, baditugula gai asko lantzeko oso interesgarriak eta oso sakonak ere, eta, bueno, egon behar garela pixka bat arinago beste batzuetan baino, baina niri ez zait gustatzen, normalean joaten zarenean hitzaldi bat ematera eta horrela, aurkezten zaituzte beste batzuk eta eskatzen dizute esan zerbait zu aurkezteko. Baina nik nahiago dut kontrakoa egin eta zuei hitza eman zuen buruak aurkezteko, ze nor bakoitzak baino geure buruak aurkezteko. Ba, ez da txarra. Ba, bueno, ba, izatez gauza asko izango naiz pentsatzet, baina ba, mahai hontak herri nauena da, ba, emakume lesbiana ama, 3 haurren ama naizela, eta bueno, ba, horrek badaukala ba, erlazionatzeko eta bizitzan eoteko modu hontan, ba, toki batean kokatze gaitula, eta bueno, ba, merizidulare bai ez, ba, espazio batzutan ahotsa hartzea eta ba, kontatzea gure egunerokoa. Hori da, gaurko gaia izango da, ba, pixka bat zure esperientziatik abiatuta, kontatzea agian lehen aipatu dugula, ez? Geroz eta gehiago hitz egiten da gaiaren inguruan, baina ama lesbiana izateaz eta amatasun horretatik hitz egitea geroz eta gehiago badago ere gutxi entzuten dela, ez? Eta badaudela prozesu osoan zehar, ja, berez, amatasun prozesua bada nahiko prozesu interesgarri bezain sakona, beste normalitate horretatik, eta egiten dut kakotxarekin, ez? Bizi garen jendarte heteropatriarkal honetan, ez? Zehazten duen normalitate horretan, familiaren eraikuntzan eta amatasunaren eraikuntzan badago asko nondikan tiratu eta nondikan beste erpinen batzuetatik eta errealitate batzuetatik begiratu. Orduan, pixkat, hasteko agian ama izatearen erabakia prozesua, ze azken finean, ama izateko prozesua ez da edozeinek kaletikan esango luken bezala. Pues ya está, egon naiz nire bikote nola da, gizonarekin, izan ditugu sexu harremanak edo izan dugu prozesu bat ni haurdun geratzeko eta listo. Hor badago ere bestelako prozesuak, ez? Bai, badaude, eta gure kasun gehigarri bate, bai, egia da nere bikoteakin desenteko adintartea daukatela, eta, ba, bueno, hor bai, erabaki batzuk garbik zian, ez, ba, ama biologikoan izango nintzen, baina egia dare bai, bazuk esan dezun harreman sexual hoietatik ezin gendula abitu. Ba, beste prozesu bat ireki behar genuen, ez, inseminazio artifiziala, eta hortik hasi. Eta orduan, ba, guk behintzat ez genekin asko gai horren ingurun, ba, genitun ingurun igual esperientzia batzuk, baina ez gehiago, ba, lehenengo ba, informatzea izan zen. Eta ba, hor izan zen lehenengo hola sorpresa, ez? Ba, egia da guk osasun publikoaren aldeko autua nahi genula, eta lehenengo sorpresa hoxe izan zen. Itxaron zerrenda oso luzeak zeudela, 2 urtetik gorakoak, gu hasi ginanen. Eta ba, zehon zurrumurro bat nik ez dakit gero egia izango dan edo ez. Ba, lesbianen kasutan ez gehala lehentasunezko. Vale. Ba, badaude ez, ba, igual heterosexualak dian bikoteak eta igual ba, arazoak dauzkatenak, fertilidade arazoak edo, ba, lehentasunezkotat hartzen dituztela. Nik hoi ez dut inoin irakurri zehazki hola danik. Baina bai entzun deu, ba, izan litekela. Eta kasu batzuk, ba, ez, gertuko kasu batzutan, ba, ematen du zantzua, hola izan litekela, edo izan dela urte batzutan zehar. Bueno, ba, orduan pribatutik hasi ginen, ez, eta ba, klinika geroz eta gehiago daude, konfiantzazko zerbait nahi genuen, eta, bueno, ba, beste mundu bat izan zen. Zorionez, ba, gure ingurun badao jendea osasunean lan iten duna, eta ondo alukatu gintuzten, eta aurkitu genuen gustukoa genuen klinika bat.
eta egia esan dena oso errex juntzan, bai. Ba, hortan baita berezigia, ez? Claro, guk ez dauka osasun arazorik haurdun gehatzeko. Karo. Eta klinika hauek daude oso bideratuta arazoak dauzkaten emakumeentzat. Orduan, normalen ginekologoen joera izaten da, ez? Ba, tratamenduak, hormonatuak, ez? Ba, oso traia handiko gorputzak prestatzen dituzte, ba, gero aurrera eman alizateko. Eta orduan, ba, gure kasunetzan nola, eta aurkitu genuen ginekologoa bat, pentsatzezuna ahalik eta naturalena izan behartzula prozesua. Ez? Vale. Eta ahalik eta gutxien hormonatu, gorputza gutxien ez, prestatu egoera hortzako, eta gustatu zitzaigun. Jo, eske bestela aipatzen duzuna, osea, da hormonak sartzea gorputzari eta horrek ere egiten duen guztiarekin, ez? Bai, osea, beste guraso batzukin hitzein da, batzutan oso basatia izaten da, da ba, sexu harremanak kontrolatzen dizkizue, beraiek jartzen dizue ze ordutan, nola, bai, gure kasun oso natural izan zen, eta guk egia esan eskertu genuen. Baina, bueno, ba horre bai ez, ba desberdin ginen, horre bai. Eta gero beste bat kontu bat izan zen, argi geneukala ezkondin behar genula. Gure lehenengo aurra 2018koa da, eta 2005an, naiz eta bikote homosexualen legea, ezkontzeko legea onartu, 2022 arte, homosexualek ezin genitun, edo lesbianok ezin genitun aurrak gure bion aur bezala izendatu, ezkonduta egon gabe. Osa, bikote heterosexualetan ez, presunción de paternidad edo bat existitzen da, eta orduan bat zure bikotea, naiz eta zure senarra ez izan, ba aita da. Baina gure kasun, ba ez. Bai, Orduan ba hori izango zen, eta gero nahi baldin baduzu sartzen dugu horretan ez, familia heteronormatibo horretan ez, sortzen den irudiaren berdefinizio baten beharra. Baina, bueno, mesez garraitu moztu izuela. Ez, ba, beste gabe, ba, hoi, izan zela beste, ez, ba, ari horretik getiraka familia sortu nahian, ba, bi gauza horietez jabetu ginen, eta bueno, ba, horiek aurrera eman genitun. Eta, bueno, ba, gero bai, ba, erditzeakon, eta ba, zer den komentario batzuk, ez? Eta zure senarra noiz dator, ez dator senarrik, eta ba, emaztea dator, eta, bueno, ba, holako komentario beti daude, eta egongo dira, ba, bueno, heteronormatibitate hortatik ikusten deu normalen gure ingurua. Eta hola izan zen. Eta aipatu duzu ez, berriz ere desberdinak, pare bat alditan errepikatu duzu, sentitu alzenuen prozesu osoan zehar. Ez agian implizituki esatea, baina bai normalitatetik kanpo dagoen zerbait bezala berez ez dagoenean normalitatetik kanpo. Gero ere hor, aipatu duzu, prozesua, hor ere ematen da, orain badago nahiko ezaguna dena, euskaraz ez dakitzea azki, ropa metodo ropa, edota bestela donante baten, gestatzen duen amaren obuloarekin. Karo, hor, kriston saltza dago informazioaren aipatu duzu, zuek inguruan mediku edo osasungintzako profesionalak izan dituzuelako lagun edo bidelagun nolabait. Adibidez, orain norbait ikusiko balu emakume batek ama izan nahi duena bere bikotearekin, lesbiana edo bisexuala, zer gomendatuko zenioke prozesuari ekiteko orduan edo prozesua egiteko orduan? Ba, aurkitu dezala toki bat gustura sentituko dana. Ze nik momentu baten bai izan duen sentsazioa,
negozio baten sartzen nahi zinala Mm. bezala, ez da? Eta, klaro, zutzako, zure bizitzako erabaki garrantzitsuenetako bat izango danen, ez? Eta zutzako da, ostras, ume bat eukitzea guaz. Eta beste alde batentzako danen, ea zenbat kobratzen dio neska honi oin bideratu alizateko. Claro, bien aldea, osea, salto handi badao. Orduan, salto hortan zu ez baldin mazea zure sendagileakin edo erizainekin edo sentitzen edo ez, hola, osea, nik badakitzen bat izango ginela gure, baina bai sentitu genuen ez, nola baiteko apego edo ez, prozesu hortan sentitu genuen gure ondoen zeudela. Eta gutzat oso garrantzitsua izan zen. Eta nik ustet, klinika batzutan ez da laitezte. Ez? Nertzen dute fertilidadea, nertzen dituzte beste parametro batzuk, eta dena zenbakitatik hitz egiten da. Eta gero gaina zenbaki horiek euro batzu dauzkate ondoan, ez? Orduan, zentzu batutan oso hotza izan liteke. Ez da saiakera bat itaizu, eta etxea gehatzen, eta beste saiakeran aurrekontua da, osea ez, aitzea hitz egiten zure aurretaz aurrekontu batekin. Eta hoi da, nik hasiera baten gorrintzi zaiten. Baina, aurkitu genuen neurria, eta gu guztua sentitu ginen. Orduan, netzat aukeratzea ongi gustuan gozean espazio bat, ez duk esan dezuna, etorri espazio seguru onta ba. Espazio segurua izatea, netzat garrantzitsua da. Eta aipatu duzu ere hasieran, osasun zerbitzu publikoan, topatu zenuten egoera, nolabait ere izan daiteke modu bat privatizatzera begira, justo, adibidez ni bisexuala naiz, ni momentu batean bikote beste emakume batekin baldin banago eta etorkizuneko proiektu eta familia proiektu bat baldin badut eta amak izan nahi baldin badugu, egia da aipatu duzun bezala, aukera badagoela, baina oso mugatua dela, ez? Eta aipatu duzuna zerrendak oso luzeak direla. Uste duzu nolabait ere bideratzen gaituztela klinika pribatuetara alde horretatik? Nik ustez baiet, esan nahi dut, gaina gaur egun, ez? Gu ez gea oso ama gaztek izan, esan nahi dut gaur egungo belaunaldiari gehitze zaio, ez? Adinaren kontu hau. Eta orduan berez momentu aurkitzen deunen oso gaztek ez gea izaten, normalen. Eta orduan jabetze zeanen, pare bat urteko itxarroan zailen da daula hasteko, prozesua hasteko, eta gero horrek luze jo dezakela, segun ze kasutan, hoi oztopo handi bada. Bai, gaur egun handia da. Claro, eta amatasunaren prozesuan murgilduta, hasten dira erditu aurretiko klaseekin, ez? Hor ere esaten dela, bueno, ja, gazteleraz esaten den bezala, presupongo zure gizona etorriko dela, ez? Lehen aipatu duzun bezala, gero ere, behin erdituta, urteak pasatu dela aurre eskola, hor ere, izango duzuela nolabait, eta zuk aipatzen zenuen, ez? Etengabeko armairu irteera bat, etengabe errepikatzen dena aipatu duzula lehen, eta noiz dator zure bikotea referentzia egiten gizon bati. Bai, hoi egia esan batzutan nekagarria da. Momentuak ez zaitu berdin harrapatzen beti, eta espazio berritan jende ez ezagunakin zaudenen, heteronormatibitatea ulertzen zaizu, eta aurre zaizeanen, igual gehiago ez, igual beste esparru batzutan, ez hainbeste, baina aurren inguruan, bai. Eta lehenengo haurdunaldin, gutzako ere berria zen, eta nik hor bai armairuan ez erabat, baina baina honez pixkate barruago bezala, batutan ez zitengo gehiagin baten hitz egiteko, konfiantza ere ez neukan
ordinaldi prestaketako beste amekin, eta ez dakit, iritzu zitzaiten pixkat, bai, bizi izan du genuen pixkat, hola barrutik bezala. Mhm. Ja, bigarrengoa ordunaldian, 3 dauzkau, baino lehenengoa bakarra da, eta bigarrenak bizkik dira. Bigarren ordunaldin erresagoa izan zen. Ez ba, ja lehenengoak atera gintun armairutik esparru guztitan, eta guri ere kaio pixkat atera zitzaigunez, esplikatzen ez, eta hola gea, eta ja beste alduntze batekin Hmm. aurkezten ginen, ez? Eta horrek lagundu zigu. Eta momenturen batean, pentsatu zenuen edo zenuten, ez, hor bikotean, jo, zean morrua egon behar izatea etengabeko azalpenak ematen, pedagogia hori egiten, ez? Azkenean badirudi ez dela inoiz amaitzen. Bai, eske ez da amaituko. Osea, ez da amaituko ze. Bai, espazio berritan beti tokatzen zaizu baten batekin komentarion bat, ez? Eta bai, batzutan badaukazu gogoa pedagogia egiteko eta indartsu zaude, eta eta beste batzutan ez, eta beste batzutan badakizu paren daukezuna dala pareta bat, ez? Eta esatezu da, ez dut hasi nahi. Bai. Orduan, ez eta gero segurtasun kontuare, bai, gaur egun egoera da on bezala, ni espazio batzutan ez nahi seguru sentitzen. Bai. Orduan, baina euskerak ematen dizkigu tresnak, ez? Intentituki esan gabe nire bikotea zein dan badaude era batzuk, eta batzutan oso seguru ez gaudenen ez du aipatzen. Bueno, eta gaina beste batzutan, eta zuri zein porta zaitu, nik etxen zer daukatzen. Hori da. Bai. Banoen buruan bueltaka galdera bat, joan zaidala, bueltatuko... bai. Eta, kao, sartu atera arbairutik ez etengabeko horretan, pasatu izan zaizue, zeniri pasatu izan zait, espazioren batean, en plan, zara bisexuala? Eta badirudi, ja, zarela como animali fantastikoa. Harry Potterren animali fantastikoak eta non topatu, pues hoietako bat. Bai, lankide batek adarra jotzit horrekin esateit eske eres la exótica. Ez, baina, bai, batzutan, bai gate zaita aurpegio, eta gaina batzutan, igual sentitu ni berezi edo desberdin, igual beak zurekin hitz egiten nahi denak sentitu behar dunen, ez? Hola, ostras, bai, jo, gaur egun benetan guendikan hola hasi behar dugu. Baina, bai, tokatzen zaizu, batzutan. Eta beste batzuk iteue olako komentarion bat, bale, oso ondo, baina badakizu barruntik moitu dizkiola barrenak, ez? Bai. Eta jabetzen zea, reakzio naturalak dian, edo bueno, ez pasun espero, eta hola gatu baldin bada pixkat flashiatuta, eta behar ditu pare bat egun buelten bateko. Eta, bueno, ze adina dute zure aurrek? Bazarranak dauzkazazpi, eta txikik 5. Eta eurak ere, claro, eurak sozializatzerako orduan, klasean, ariketak egiten denean, familia. Claro, eurak ere behar izanen duzue nolabait lanketa eginez, zerbait arraro delako ez, besteen agian batzuentzat inoiz ez dutelako topatu alako familiari, baina bai, bere ikaskidei nola azaldu, ez? Ze azkenean hori da garrantzitsuena. Bai, beraientzako naturala da, claro, hori ezautu dute. Claro. Eta gauzako ladia, etxen ikuste dituzten bezala. Eta gero egia da, gelakoen harridura horrekin, harritzen dia behaieke bai. Baina eske guk bi ama dauzkau. Ja, ematen zaio. Eta orduan, beraiek esplikatze, osea, natural, ez dute esplikatzen, osea, naturaltasen ez esatu, bai, bi ama eta amatxo. Claro. Eta orduan, nik ez dakit beste etxetan zer landuko duten, baina, bueno, keset bello, gaur egun maitasunak, gaur egun eta beti maitasunakin aurrak eduki daitezkela, eta igual mutil, mutil da neska, eta beraien galdura bai izan da batzutan, ez? Ohikoena, edo normalena, eta orduan gure erantzuna beti da,
eski hortan baita desberdinak gea. Osea, ez guk etxen saiatzen gea desberdintasunei beraien alde Hmm. ona bilatzen eta esaten aniztasunak ekarpen asko egiten ditula gizarte hontan eta beraiek hola bizi dute. Eta Gero badia oso aurru mugituak eta interes askokoak eta ez ikusten berezia izatea ze ona da beti konturrekin gabiltza jolasen. Eta, claro, zue aurra klasean, suposatzen dut ere, zuei barrotikan ere zerbait mugituko zaizuela batzutan, ez? Hor, hemen beldur ezkutu hori ez bakarrik gai honekiko, baizik eta esparru ezberdinekiko, baina suposatzen dut hasierako haurdunaldia eta gero agian bai bazegoela hor oraindikan lantzeko gauza bat edo ez. Lehenengo haurdunaldia hirian bizi izan du genuen, lehen Donostian aten ginelako, eta gero herri batea etorri ginen, eta behi da esaten dela herriak, ez itxiguak izan daitezkela, eta posible da, baina egia da behin zure inguruak ezagutzen dunen, nondi zatozen eta nolakoa zean, asko erraztu zaigula bidea. Eta behin argituta eta armairuetik erabat aterata gauden denez, hola gea, aurrako ladia, eta biama dauzkate toki gutzitan eta ezautzen dute, eta giasan jarrera oso nahi izan da. Gure ustez erraztu du, espazio txikigoan, ja mundu guztiak ezautzen zaitu, eta orduan ez da hola aparteko komentarioik ez, ja hola egoera holakoa da. Ez da besteki. Igual hirietan bai behartzen zaituzte ez, etengabeko azalpen hoietara, baina hemen ja oso ohikoa gean ez, listo. Aipatu duzu ez, honetan ere desberdinak gara eta nik uste dut denak berdinak izango bagina, izango zen mundu oso aspergarria, así que nik beti esaten dut gora desberdintasuna, desberdintasunak, ezakit zergatikan, bueno bai, badakit zergatikan egokitu zaion, egotzi zaion zerbait txarra bezala, dela kontrolpean ezagoena, basikamente. Hori, aipatu duzu, transmititzen saiatzen zaretela desberdin izatearen aberastasun hori. Uste duzu ere lortzen duzuela ingurura ere nolabait erradiatzen hori? Edo nolabaiteko ekarpena egiten inguruarekiko, adibidez, aurreskolan, eskolan, zuen inguruan. Hala esaten digute. Gure inguruan daun jendeak ez, eta beste familiek, eta askotan eskertu izan digute ez. Gure adibidea, edo gure egoera, eskerroneko dala, beste esperientzia batzutan, baliabide erabilaitekelako ez, edo aur bati betaurrekoa jarri behar zaizkianean, edo aur batek ama galdu dunen, edo ez, askotan ateratzen gala ez, desberdintasun adibide bezala, eta horren zate beho, eskerrak hor zaudeten ez, balio izan dit hau esplikatzeko, edo bestea, edo lasaitu du aurra, jakiten beste bera batzuk ere badaudela, eta pozik goten diaz, ez dut, bida, txiki-txikitatik daukate beste referentzia batez, eta edo nor, beste identitate, edo nortasun batekin autoulertuko balia, bidea ina daukate. Eta zentzu hortan baino gehiotan eman dizkigute eskerrak. Ez deula ez erriten, baino eoteagatik, beste adibide barri alako. Ez da gutxi ez, adibide izatea. Eta uste, zenolako erronkak uste ditugula jendarte bezala, baina baita ere agian kolektiboaren barruan amatasunarekiko. Alde batetik nahi baldin baduzu kolektiboaren barruan, eta gero jendartearekiko. Jendartean pixka bat ja aipatu duzu ez, hasieran atera zaigu osasun gintzasare publikoan dauden itxarote zerrendak.
Kolektiboki, ez dakit ze esan, egia da familia eredua, ez oso heteronormatibitatetik ikusten deula, eta orduan guri, gure kolektiboakin euteko aukerak ez murriztu zaizkigu baizik eta gure bizitzak ez eman gaitu gaurren erritmora bizitzea, eta orduan gaude kolektibotik pixkat gehiago bizik heteronormatibitatean, gaur egun, naiz eta lesbianak izan, kolektiboan baino. Eta horrek eman digu pena. Pena ze, harreman ona asko, eta beharrak bai, ez? Galdu deu espazio bat gutzako arnazgune zana, eta guaingo erritmoak ez diguzten. Egia da aurrak txikik diala, eta pentsatet momentu baten berreskuratuko deula, ez? Baina, bai eman digu nola baiteko pena. Claro, Euskal Herriare ez da oso handia, nik ez dakitzen bat familia egongo gean, ez dakit ez da, pentsat badaude familien topaguneak eta hola, gu momentuz ez gea hortan ibili, baina, bai, igual kolektibon barron beharko genioke espazio bat honi, ez? Badakit familiak hitzak gutzat pixu handia daukala, eta, beste familia kolore batzuk baita badaude, eta eraikitzen nahi gea, eta, nik usteten esperientzia bezala baliagarri diala. Jo, aipatu duzu, eta nik uste dut hausnarketa horretarako klabetako bat izan daiteke, ez aipatu duzu, orain ari gara gehiago heteronormatibitatean bizitzen ez, familia kontzeptuan, eta egia da, aipatu duzunean esan dut, eske, klaro, papatean badirudi familia izateko modu edo bide bat dagoela, ez? Orain, bai, estandarrek esaten dute, venga, bale, zuek ere pasatzen zarete, baina bide honetatik, ez? Bai, pixkatzen txatzia, hoi da, hor barrun gaude, eta horrek ez pentsa batzutan konstrainitze gaiture, bai, ez? Badauzkogu gure beharrak bestera batea itzaitekoa, bestera batea harremantzekoa, baina egoera hola da, eskolakola dia, guraso harremanako dia, eta gaude horola pixkat, gure espazioa, gure erara moldatu nahian, eta, pixkanaka. Baina bai, ala izan da, kuriosoa da. Joe, interesgarria eta hausnarketa horretarako nik uste dut klabetako bat izango dela. Eta gero, aipatu dizut ere, ea zer erronka uste duzu ditugula jendarte mailan. Jo, jendarteak esparru hontan eta beste guztitan, ez? Eta denok, ni beste esparru batutan ebaetan kasartuko etela. Iriki eta bizitzen utzi, esan nahi dut. Ze importa izaizu, zenekin oheratzen nahi zen, zenekin ditudan aurrak, ez dakit nundik natorren, zer herrialdetakoa nahi zen. Hor, badauzkau, nik badakit izatez, gauzak sailkatzeko eta ordenatzeko eta joera daukaula gizakiok, ez? Baina baita ere, badaukau gaitasuna ez, kasilla bietatik kanpo, libre bizitzeko eta ikusteko, niztasunetik beste esparru batzuk irekitzen diala. Eta uste, erronka hor da, hola, edo zein egoeratan ikusten da zerbait berria plazaratzen danen, beti oten dia kontrako jarrerak, ez? Eta ez ezagun izatetik edo ez jakintasunetik bildur asko sortzen dira. Eta jabetuko bagina, ez jakintasun horiek edo ezberdintasun horiek aberastasun izan daitezkela momentu baten, asko zazerrexagoa litzateke dena. Claro, gero ere, lehena hasieran hitz egin dugula, baina legalki nolako prozedura da, aipatu duzu ez, ezkondu behar izan zinetela, baina suposatzen dut ere gainera gero lehen aipatu duzu ez, gizonezkoei daukatela la presunción de paternidad, baina gero nik dakidanaren arabera, agian nagola erratuta, erditu ez duen ama horrek, ama izan aldizateko,
adoptatu behar du, edo adoptatu e, e, Prozedura prozesua, hasi behar zuen. bai, Guain, Baina ez, bale, 2022 geroztik horretera zen epai bat, esan ez, aitortzen baldin bazun emakume bikoteak ama izan naizula, onartzen zitzaion. Baina bai egia da, lehen nola izan behartzula. hm, Ez baldin bat geunden ezkonduta, adopzio prozesu bat hasi behar genula. Horregatik guk oso garbi egin neukan ez ginela hortan sartuko eta ezkondu ginean horiek egiteko. Baina urte batzutan zehar, bai ala izan zen. ze hori ere da prozesuaren beste zati nahiko, Bai, hori ez ezaguna da, jendeak ez du ezautzen eta bai. eta Eta gero, gogorra, guain gutxi elkarrizketa baten, bikote heterosexual batekin, esaten zuen, jo, eske, arrotza zait esatea nire bikotea izenarra dala. Eta esan nion, ja, baina eske hoi da, inoiz ez dizuelako ukatu karo, senarra izateko aukera. Guk batzutan, seguntze espaziotan ez, oso gustoa esaten dugu, nire emaztea da. Ez, nire eta batzutan sentitezea hola, ze ondo, ze politxa, ez? Nire emaztea da, eta ali izan deu, emazte izan. Eta, bai, eskubideak kentzen dizkizuen arte, etzea jabetzen, karo, zer implikazio dauzkan. bai, zera edo hartzen duzu ezkontzaren autua edo bestela, pues, osea, bide malkartxoago, eta, Bueno, eta gero pasa izan zaigu familia ugariak gea, eta igual aurkezte gea, ez, biok, basarrera baten, eta ugaria eske, ez, eta ez duzu, ja, baino, beste, aita nun dago, eta ez, eske bi emakume gea. Erakutsiko jazzu ez ziurtagiria? Osa, klaro, ni hain naiz esaten, ez, karo, eta ez dute sinisten edo argitu nahi dute, nik ustet, bikote heterosexualei ez litzaiek hombre, eskatuko. nik ez Izan daitezke berdin lagunak, baino, hori da, eta izan daiteke aur bat gizonana eta beste emakume, baino ez, guri batzutan bai eskatzei gute. Egia da beti ematen dula kopia bat. Ja. hombre, ja, Batzutan bai idazten dugu, ez, oharretan, bueno, mesedez denentzako araudi berdina erabili edo dokumentazioa bera eskatu, eta beste batzutan bai hemen daude paperak eta zuk ikusi. karo, gainera, eske, nik uste dut, ez litzaiekela ez da pasako burutik, aurrean baldin badute gizonezko eta emakumezko bat, aurrekin, papera eskatzea. Ke ba, familia dea, igual izan daitezkean nahi arroa, ez, igual dia osa Bai, edo, bai. baina gure kasun bai. Ez beti, Ez. Gertatu dugu batzutan, beste batzutan, ez, baina bai, batzutan pasatzen zaigu. Espero dugu hemendik aurrera ere, hori ere aldatzen joatea, eta hor jendarte mailan ez aipatu duzuna, ez? Berdi zaizu, zein den nire bikotea, norekiro eratzen naizen, zein den nire aurren ama, aita, bukatze aldera, zeia denbora nolabait gainean dugu, oso gustora nago, sakonago egote hitz egitea gustatuko litzaidake, baina horrela ez dakit, bueno, lehenik eta bain ez dakit buruan zeo zer duzun agian aipatzea gustatuko litzaizukela, baina bitartean nik utziko dizut azkeneko galdera batekin, eta da, zer esango zenioken duela 10 urteko izaskuni amatasunaren gaiaz justo mai gaineratzen edo hitz egiten hasten dela edo entzuten duela edo Jo, nik bai ama izateko edo bai edozein erronka gainditzeko berein ingurun komunitate sendo bat osatzeko. Guk gure familia biologikoakin oso harreman ona daukau eta ondo eta oso zainduak sentitzea, baina egia da gero hautazko familia oso sendoa daukagula. Eta hoi gutzat izan da sostengu handia. Lagundu gaituzte pilo bat, ulertu gaituzte, beti daukau, meseden bat eskatzea baldin bagoaz norbaitekin kontatzeko aukera, egia dare baita, hezkuntza komunitarioan sinisten deula. Guk 3 umekin
alabearrez laguntza eskatu behar izan dugu beste gurasoekin, eta konplejo hori gabe, eta orduan komunitate zantzu hoi berreskuratik behar da. Hezkuntzak amatasunak, gurasotasunak ekartzen du erronka handi bat, eta ez baldin bagea esten komunitate hezkuntza horri sendo heltzen, kostako zaigu. Bueno, ikusi besteik ez dago, ez, datuak bera doaz, eta ez naiz harritzen, eromena da. Orduan, nik bintzat, pausua emateko preste ongo litataken izaskun horri izango nik, aberastu ingurua, bai, ze aurra ama izatea zazuenen, etortzez ezkizu zalantza pilo bat, ez, moldatuko nahi, zenbat erronka, nola, ez dakize, eta eskenen aurrek beraiek irakutsiko dizute bidea zein dan, eta bide hortan bide lagunak izateko aukera baldin badaukezu, da zoragarri. Eta bestela, guk behintzat ezingo guke. Komunitate gabe, oso zaingo zilitza guke. Eta ze garrantzitsua den, ez bakarrikan aurren zainketa sostengu horretan, baizik eta kasu honetan zuek ez, zaintzaileak nolabait zaintzeko. Bai, barrotek esate dizute, edo zein erronka, ez, edo gaixoaldi bat, edo inguru sostengatzaile bat ez baldin badaukazu, gauzak asko zailago dira. Eta ez, igual lehen esate genuna, askenen jendart sortu nahi da, ez, jendarte individualista baten aldeko joera, hor nahi gaituzte, eta uste gure apostua justu aurkako izan behar dula. Hemen erresistituko badeu, izango da elkartuz, elkarrekin gauzakinez, esku bat botaz, eta hortxe gaude. Pixka bat, mugimendu feministak azkeneko urteetan jarri duena, ez, zaintzak erdigunean jartzarena, eta nik uste dut bai mugimendu feministan eta boieren artean ez, zaintzasaren gaia askotan mai gaineratu den kontu bat dela. Baina, bueno, nik uste dut kolektiboaren barruan, aipatu baditugula erronkak familiaren, abatasunaren inguruan jarduteko, ze, klaro, hor ere dago, gizonezkoen aitatasuna, eta subrograzioa eta kontu guzti hori badaukala ere kriston tematzarra, eta nik uste dut behar duela, edo behar dugula, gu kolektibo bezala ere horri heldu. Baina, bueno, Izaskun, ezakit zerbait kontatzeko, esateko, aipatzeko gogoekin geratu zaren? Ez, igual mailan gainen jarri burbuila bat gehala Euskal Herrit. Eta hoi dala gutzat opari bat, baina beste asko, jende askorentzat zigor bat, ez? Guk hemen zailtasunak izan baldin baditeu eta gure erronkak eta gure eguneroko gauzak, hemendik kanpoa da askozaz gehiago. Guk asko bidaiatzen deu, eta badaude espazio batzuetan ez geanak seguruak sentitzen, eta zorionez ikasi deu bizirauten ez, kamuflatuta, armairoan barrun. Eta hemen daukaguna balioan jarri eta ea esportatzen den toki guztita, egia da kriston altxorra daukagula hemen. Ba horrekin geratuko gara, Izaskun, plazerra, plazer hutsa gaiaz hitz egitea, zure esperientzia eta lekukotza jasotzeko aukera izatea, espero dut gustora egon izana. Bai, netzate gustua izan, oso gustora naiz, ez teta askotan nola hitz egiten barruko gauza hauetaz, igual gehien barko genuke, eta bide askerta izut aukera. Nahi duzunean, gonbidatuta zaude ona gure txoko honetara, eta bueno, espero dut zuei ere hor pantailaren bueltan egon zaretenak eta egongo zaretenak hau geroago, beranduago elkarrizketa hau ikusten entzuten gozatu izana. Nik bezain beste, Izaskunek bezain beste, eta, bueno, gogoratu datorren astean zuzenean zaudetenen dako,
6:30 beste elkarrizketa bat izango dugula, Joseba Errekale izango dugu, eta zertaz solastuko garen, azaldu beharko zarete, jakiteko. Mila esker pasatzeagatik, mila esker berriz ere izaskun animatzeagatik, eta mila esker ere mugen gainetik elkarteari, eta baita ezazteko lankidetzarako eta elkartasunerako euskal agentziak ere posible egin duelako gubiak hemen, hola, goxo-goxo eta lasai-lasai hitz egiten egotea. Beraz, eskerrik asko eta datorren ostegunera arte, aio! Aio!